eta hasiera batean altuirako atleta bazen ere, orain ere luzera egiten da bilela, eta Realarekin erreleboak ere egin izan ditu, errelebo motzak. Beraz, bai, pixkanaka espezializaziora jo beharrean, berak bi bideak aukeratu ditu, eta momentuz bietan nahiko emaitza honak lortzen. Badago, ez zait burura, aurpegia badakat, ez zait burura izena etortzen badago estatu batuetako atleta bat ere egiten ditula bai altuera eta bai luzera. Martxan da, 8 metrotako lasterketa, bai, edozen kasutan, badakit ze atleta zer izaren orain izena atzaitatera oso ez da bat ere ortodoxoa, bere estiloan izena aterako zait. Edozen kasutan esan bezala, 8 metrotako lasterketa, martxan da, Rocío Arroyo, Marta Mitjans, Daniela García, Kimberly, Pinek Berdine Castillo, Malin, Ingeborg, Martín Escudero, Berta Segura, Nayara García da, Julia Maroto, eta hementxe ikusten dugu Erbia 28 pasain du lehenengo 200 metroak. Bai, Erbia Bianca Acosta Atletico San Sebastianeko atleta Errioxarra. Ikusin dugu, Erbi bezala hemen lan egiten, gehiagotan. Aurten gainera 53 terdiko marka lortu du 400 metrotan, beraz, printzipioz erritmo hauek eramateko gaitasunarekin. Eta lehenengo metro pasatzeakon bitik geisteko larri egongo dira, Bai. 0 bederatzi. Larri edo oso zai, behintzat. Bai, ea momenturen batetik bestera tarte, bai, hementxe ja 500 metrotara ailegatzen saiatu da, baina pixkat denago ireki behar izan du, eta Marta Mitjansek orain laugarren dortsalarekin erritmoa igo nahi du, bera bakarrik erasoa bota du 300 metroren faltan. Argiak 2 minutuko ritmoan dijoazte, baina bea 2 metro atzeago dijoa, eta... Egia da, pixkanaka tartea irabazten joan diola, egian ez, galdutakoa, baina zaila izango da bertaraino iritsia. Marta Mitjan, segunda 50 metro baino pixkatxo bat gutxiago faltan, orain 20ko marka pasata, azkeneko 100 metroak orain, Ordiziako burrumbarekin Marta Mitjans, lehen postuan berak botadu erasoa, inorrek ezin izan du erantzun, eta garaipena berarentzat. Jetxiko du, bai. Asko korritu egin du, Ni uste nun, argiak bada 58 zikoa zen. Marka egin du gainera. Bai. Marka egin du gainera. Ia doblatzen, Doblatzen, bai. 0 bat 59. Marka egitea doblatzen 800 metrotan, esate du askoz gehiago dakazula. Oso aldaketa indartsua eman du. Hori da, 300 metroren faltan, buruan jarri denean, botadu bere ala eraso. Esango nuke argiak orduan bat, 57. Bai, 57, ni uste nun 2 minutu ez joala, baina ez. Bueno, eta... Mutilen 800 metroko atletak prestatzen nahi diateatzeko. Bai, hemen besteak... Agiak guretzat espektazio haundienetakoa sortu duen froga, ez da? Bai, hala da. Hemen dugu Martin Segurola, ea ikustu lortuko dula, baina, gero korre egin behar da, baina Tomas Milkornek daukan rekord, Gipuzkoako eta Euskadiko rekord hori bat 57. Errekord historikoa.